EDE proiektua, emakumea debagoien eta enpleagarritasuna sustatzea helburu duen proiektu bat da. Proiektu honen jatorria nolabait hasten da azpitaldean, ikerketa taldean izaten ditugun ideazio saioetako batean, zinetan ikusten dugun nola erakunde bezala edo ikertalde bezala, agian hobeto esan da, inpaktoa edo eragina izaten dugu eta harremana izaten dugu maila akademikoan edo eskolekin, baina ez horren beste gizarteko beste hainbat sektorekin, ezta? Erabaki genuen arrakala horretan eragiteko testuinguru digital bat sortzea. Tresnaren helburua, bere enpleagarritasuna hobetu nahi duen edo enplegua bilatzen duen emakume horri formakuntzak bilatzean laguntza da helburu. Egin duguna da teknikoki landu erreminta, bilatzailea sortu, ibilbide formatikoa gordetzeko aukera landu, eta gure papela, gure rola izan da garapen tekniko bezala. Erreminta erabilda gaur egun erabilda librian, bakarrik formakuntzak filtratzeko eta ikusteko zer dagoen merkatuan. Eta merkatuan, baina debagoieneko formakuntza eragileen bitartez. Eta gero norberak profil bat sortzen baldin badau, dauko alor desberdinetan ibilbide formatibo bat diseinatzeko aukera. Ikuspegi feminista batetik lehenengo imiko gauke galdera badala digitalizazioen estrategiak edo garapen hori nork lideratuko ditun, eta hor bai ikusten dugu lidergo horretan ezinbesteko edala emakumeen parte hartzia, irisgarritasunai begira uste dugu garapen edo digitalizazio dana guztion zerbitzura eta guztiontzako irisgarri izen bidala, eskuragarri egon bidala, eta bukatzeko galdera bat plantea dugu, ea digitalizazioa bizitza duin bat izeteko baldintza izango dan, eta horrek bereziki kezkatzen gaitu.